Hasi behar dugu Fermin Leizaolari gure omenaldea eginez. Zen Fermin Leizaola aurten ekainean hilda eta, Fermin Leizaolari zor diogu, guk hemen urtero egiten dugu azterlan hau, berak gidatu izan digu bizitza guztin zehar. Hau izan zen gure irakasle, Antxun eta biok Donostira 18 urtekin ikastera joan ginenen, antropologia irakasle, eta berehala konektatu genuen, zen berak aitortza handia egiten zion guk generaman ezagutzari, eta berehala arantza dira gonbidatu gintun eta astean 2 aldiz, voluntarioki joten ginen arantza dira hainbat proiektutan parte hartzea. Eta horrelaxe egin genuen, nolabait ere, kontzientzia hori hartu dugun ondarearekiko. Eta berak erakutsi zigun gainera irizpide hori izaten, geure lurraldea, gure ingurua arakatzeko, balioan jartzeko, eta horrelaxe urtez urte, ez dakit, bere irakatsi horiek gero, eta berak beti arantzadin zerbait ikasi baldin badegu da ikerketarako edo azterlanetarako ze metodologia erabili. Eta ze prozedura, Eta ja hori Jose Miguel Barandiaren gandik ere ikasi gendun, guk izan gendun suertea berarekin ere egoteko behin baino gehiagotan. Eta da, azkenean, testigantzak zuzenean jaso eta zuzenean alaxe, idatzita gero difusioa egin. Honek nesan nahi duguna da, maixu izan dugu Fermin Leizaola hortan, horregatik hementxe jartzen dugu, irakatsi egin dula, zabaldu egin dula eta balioan jarri dula, nolabait esateko, ez ondare handia bakarrik, ondare txikia deitua ere. Eta ondare txikia, berak, beti ondare handiaren mailan jarri izan dut. Horregatik zor diogu, hartzantza, edozein ofizio, dena dela, berak, hainbeste aitortu izana. Aurten hiltzaigu, eta, bera badakizue, izan dela etnografia saileko, eta hemen beste kide batzuk ere izan ditugu urtetan, antxelanean, hori, zuzendaria, urte askotan. Orduan, gure eskerrona eta gure aitortza berari. Orduan, hasiko gea bixi-bixi. Ogi laben historia, badirudi, ogi laben zaharrenak direla sukaldetik ataka dutenak. Hau da, sukaldeko pelean, zuten ataka, tximinaren azpian, eta tximiniko kebidea eta ogi labearen kebidea aprobetxatzen zen biak batera bideratzeko, Oie badirudi diela zarrenak. Hemen ikusten dugu esate baterako goikostatuko labea. Eta hau da intxartzelaitakoa, Izaten zen, lurretik metro bateko altueran egoten zen ataka, eta hori zen labearen zorua. Gero badago beste berzio bat hemen, Bizkaian badaona, baino guk topatu ez duguna, eta da lehenengo solairuan labea egotearena. Hori ez da hemen oso ohikoa. Edatuagoa dago beste eredu hau. Etxe kontra, beti sukaldetik nahiko gertu, baino etxe kontran zegoen labea. Honek zeuken telatua isuri batekoa, eta normalen izaten zen, estaltearen atzealdea labea, eta aurrealdea ogin zereginetarako erabiltzen zena. Estaltea soilik edo maitxon bat edo zerbait izaten zen. Eta edatuena hause da. Eta gero, beste berzio bada, etxe aurren gertu, baina etxetik aparte. Fatxadatik aparte. Eta hau da, bi isuriko telatu daukena, eta berdin, atzekaldean bobeda semiesferiko bat, eta aurrekalden estalpetsua da, ogietarako zereginetarako. Orduan, guk zeregin dugu, itxason ibiligea, etxe pixka bat ikusteko, ze ogi labe dauzkagun, eta ze egitura daukaten, nun dauden, eta baita ere ze konservazio maila daukaten. Edo momentu honetan erabilgarri dauden oraindik, edo eta arrasto gelditzen dien, edo erabat desagertuta daun, eta etxe kontran dauden, edo aparte dauden hori pixka bat, Eta hau da atera zaigun argazkia.
Hemen ikusten dezuenez, etxeko labea sukaldetik esartzeko ataka duena azaltzen zaizkigu. Ariola, atin, bekostatu, goikostatu, goitin, txorzelaieta, mandu izar, mendeon urteaga eta urteaga txiki. Gero, eraikin txiki bat etxearen kontra dagoenean, albitxondo murkondo, atin barrena, atin zabal, atxusain, barrene, beine, eluzazpi, elizburu, errezti, iraetana, estala, goikoetxe, itxasorrota goikoa, itxasorrota bekoa, itxasogoena, itzerekoak, etendi, hori, oru, sarri barrena, uribar, zabalegi eta zubitain. Eta gero, eraikina, aparte dagoena, baino etxetik oso gertu, albitxubeko, beiki, izabal, errazti, aramendi alizuna, goene, ibur, itxaso errota bekoa, itze goikoa, kaminotxe berri, sarri eta urkuleta. Bai? Guztira, atera zaizkigu 44 ogilabe edo 44 ogilaben aztarnak. Eta honek esan nahi du normalen ogilabea izaten zala familiarako, eta bertagan kudeatzen zana, baina bai etapatu ditugula adibidek, bi familik ere egiten zutena ogia labe berean. Eta horrezate baterako dauzkegu, Egizabal, Uribar, Errazti eta Goikostatu. Bai? Eta garai bateko atintzabal. Eta garai baten atintzabal, exacto. Holaxe? Bai, Bale, gero bakoitzari egin diogu fitxa bat. Eta gero jungo gea fitxaz-fitxa ikusten, baina, bueno, harin zen ordu bitako bukatu egin behar. Bueno, egia da, ez dugu jasoketa soila egin nahi izan. Egia da, ogilabek ere, betetzen zuten, oso funtzio primordiala, esanguratxoa, oinarrizkoa, ez da, zen ogia, ez zan edo zein elikagai, Maiaren erdigunean jartzen zen zera baino. Eta orduan, zertaz konturatu geha? Zuek badakizue 60. hamarkadan aldaketa handia eman zen, eta hoien arten bat oso esanguratxoa ere, garia egiteari utzi zitzaion. Ezta? Eta orduan, zer gertatzen zaigu horrekin? Etxeko irina, noski, garia egin, errotara eraman eta irina ekartzen zen etxera, eta etxe hortan, irin horrekin, ogia egiten zen, ezta? Eta orduan, hori bukatu zanen, etxe askotan utzi zitzaion ogia egiteari, baina beste batzutan mantendu zen, eta oraindik ere, batzutan badirau. Hori da, eta horrek ere badauka zer ikusirik, geure etxek errepidetik, zenbaiterainoko urrutik gertu ze hurbiltasun zeukaten. Zeren panaderoak gertu pasatzen bali baziren, panaderok ogia uzten zuen eta etxean egin behar hori etzegoen. Alare gero ikusiko dugunez, batzutan labea piztu behar izaten zen panaderok egiten bali mazuten greba. Edo ekonomikan egiten zen eta horrela. Nik uste dut garia, izan zala benetan esanguratsua alde guzti-guztitan, baina, klaro, alaxe zan neketsua ere, eta badakizue aldapa guztitan, eta laiaz, eta zenbat, makinizatu gabeko prozesuak zirela, ezta? Eta era guztitara, garai hartan eta etxe baten baino gehiagotan jaso dugu, hauxe, nola bizi gaitezke garia egin gabe. Hori etxe baten baino gehiagotan jaso dugu erreferentzia hori, imaginatzen zaila zalako, igual gure aurrekoentzat, etxeko irina ez bale bagenun, nondik ekarri zitzeken, ezta? Baino iritsi zen. Eta geroz eta igual, kanpoagotik. Baina, gaur egun ere gaude beste prozesu batzutan, ezta? Berriro ere garia berreskuratzen ari dana, igual, Gipuzkoako hainbat sailetan, eta ez dakigu zirkulo hori ere nola zeratuko da. Hemen jasota daukagun gauza gehientsuena, badakizu errotai buruzko lana egin genula orain urte batzuk, eta han ere jasota dago. Baina, hemen ikusteko esate baterako guri deigarria egin zitzaigun, Kaitendiko ganbarara igo ginenen, Kaitendin gordetzen dute arlosa bat, hangoikoa, garia ebaki eta gero galba etzeko. Jotzeko. Eta gero, badaketerik Kaminetxe berrin ere komentatu zutela, nola eurak ere harri horiek ezagutu dituzten.
eta kabailete baten gainen nola jartzen zen, eta hori oso kurioso egin zaigu eta horregatik jaso dugu. Zeren makina hauen aurretiko instrumentua, sotila, baina hoxe zen, harri bati ematea sortaka. Gero, oso interesgarria ere, zein arkatan, eta oraindik ere geure etxetan gordetzen ditugu, arka horiek garialea jasotzeko. Bai? Eta batzuk tailatuk, goikotxeko joxen tailak eta horiek ere, beste lan baten egin genitun, eta aurrera. Bueno, galbaeak ere ikusten dituzue, hementxe esate baterako batzuk, tamaina desberdinetako, eta bueno, gero zaila kentzeko, gero zaila izango zen animalientzat ezinbesteko ere. Topatu ditugu ere omaiak, orain igual hitz egingo dugu honi buruzkoa, pasa dezagun aurrera. Bueno, oraindik ere errotatzen. Egia da, itsasoko etxe gehienetatik ihurreko errotara eramaten zala garia. Bekaldean bizi zirenek, Jose Bikuña bera etortzen zen zaldikarrokin, eta hartzen zon garia, eraman, eta astebetera etortzen zen ja irina bihurtuta, ezta? Beste batzuk hangoitik, esate baterako, geure etxetik egiten zen Salvatorera jetxit eta zuzenen eraman. Beste batzuk berriz, egingo zuten Ormaiztegira, iraira, matximenta aldekok eta noski Nuarbera, Azpeitira, eta hemen ere badago evoluzio bat, esate baterako Jose Bikuña horrek ere gero kamioitxo bat erosi zon, gero berak utzi zonen berriz igual mandubira eraman eta bazan beste bat ere kamioia zeukana, hain zuzen ere Arriarangoa pasatzen zana, eta baina Ariolatik ere eraman behar zan mandubiraino, eta bar. Bueno, garai hori imaginatzen dezue, eta gero gerra garaien ere, berriro ere asko kontatu diguzue, astoak eramaten zuela umea atzetik, eta astoak bazekiela bere bidea, errotara joateko, eta hori dara. Bai, errazen hori. Bueno, hau da, aurkikuntza bat, gure batzutan aurre juzgu batzuk izaten ditugu eta esaten dugu, guk etxen omaie esaten bali madeu, itxaso guztin omaie esango da. Betxu zenbat aldaera topatu ditugu. Etxe batetik bestera. Betxu, omaie, bai. Adirarik oikoena, eta omaia dator ore maitik. Elujarrek, ja askoek beak ere, 19. mendean, jasozon, ore maitik omaie, bale? Baina, aurkitu dugu, ogi maie esaten donik, hor maie esaten donik, nik uste dut Atintzabalen ere hor maie esaten zen dutela, hor maie, beste batzuk horra maie, un maie, intxauzelaitako, eta matximentan ja, Azpeitiko tokikin, omai, ja, ja, bidekin. Oso interesantea da horrarena, zen horretik horra, Antxonik esaten digu, itxasondo alden, hegaztientzat eta, oiloentzat eta egiten den zaperoari, horrea esaten diotela. Orduan, horea eta horrea aldagai horiekin, aldaera horiekin, bihurtzen zaigu hor maie eta horra maie. Guretzat oso kurioso egin dana, etxe batetik bestea dauzkagula, eta besteren batek ere egon maie esaten zuen bere etxen, baina bere osabak esan zigun omaie. Bale? Baina ez alda bitxia. Oso bitxia da. Bale. Eta, hor dauzkagu ere, liozko zapiak, eta hori maiak ditxoin. Hemen txekontatuko dugu egon, hemen dago, omai bat. Bai. Gehienak, bazien, hankadunak ere, eta topatu ditugu, eta horrendik konserbatzen dituzue, hori oso interesgarria da. Eta beste batzuk, omaie gainen izateaz gain, azpin armarioa zuten. Bai? Eta daukate, eta konserbatzio maila honen ere aurkitu ditugu. Eta beste hau, Jose Miguelek bere eskuz egindako omai berria. Betu, hemen dauzkatu, hankadunak igual kabailete baten gainen, baina transportableak. Zen, klaro, esaten nahi dira, orea eta etxe barrun egin, baina gero, eraman egin behartzala, labe hori kanpon baldin bazan. Orduan, behartzan horretarako propioa. Eta gero daukago hemen oso ohol kuriosoa, kaitendikoa. Martinek egindakoa. Bai. Eta hementxe,
ezta? Ogitxoak eta ez irteteko ikusten duzu hemen nola dauken, altuxo hori ez zabaltzeko eta ez zirpetzeko, hortxe, labera eramateko. Labera eramateko pala. Bai, Bueno, edo ogiola. Ogiola. Non dago, Martin? Vale. Bueno, eta gero danok dakigu, eta segurasko igual, jasota dituzu ere liozko zapik, aiesek tapatzeko, gero mantak, beroan mantentzeko, eta gero baita, behin erreta, ez da, gero kutxatan eta gordetzen ziren ere, beti konservaziorako, zer hobe, alako zerako, ez da, eunak, ez da, algodoia edo lioa, hori da. Bale, itxoin, era guztitara, bai beste bat, aipatzekoa. Pala, horrekarri ditugu batzuk. Batzuk... Kaiaindikoa mendeungoa urteagakoa, kaiaindikoa eta mendeungoa die egur pieza batetik ateratako, eta hauek burnizko palak die, goikotxekoa eta urteagakoa. Bai. Bueno, gero, claro, irtenaren luzera, badauka horrek ere, zera, labeak daukan diametroarekin zer ikusia. Hor ere diametro oso desberdinetan topatu ditugu. Gero bi pitxa bakoitzen jasota dago. Eta labea garbitzeko aga, badakizue, egiten zana da, zan eskura zegon berdea zan edozein, osini izan zitekeen, berbena, menta, incluso alpapa edo, garbitzeko eta brasak albotera eta ez erretzeko, ezta? Orduan hori berden. Bueno, igual segurazki hau dana badakizue eta aurrera egingo dugu. Bueno, oso importantea zen, eta hemen etxe batzutan, kezkaz bizi zen, egurra nahikoa ote zion etxen, eta gizonezkok ekartzen zuten pulamentuz. Ez da, leku askotan, esan zaigu, joaten zirela, baina, etzegoela askotan nahikoa aurrikusita, eta egurtokia nahikoa prestatuta, labeso egiteko asko behar zen, eta, batzutan, gertuen zegoen adar eta bestelakotik, igual lotari zeratu eta... Eta hemen ere, diferentzia nagusi bat topatu dugu, bekaldekok. Dauzkazuela ariztiak eta gu goialdekok pagoa. Eta lizarra, hoixe da. Horre, honelako xedezerak. Eta beti labesua bukatu, ogiak atera, eta beti berriz ere kargatuta uzten zala hurrengorako. Zen horrela, humedadea eta danak entzen zitzaion, eta erregai hori gelditzen zen, ez da? Aste betera edo 15 egunera, berriro ere pizteko presto. Gauza gehiago ere badaude. Ogiaren prozesua pita batean egingo dugu, danok dakigu, labea eta hori dana. 3 osagaiez osatzen da ogiaren masa. Baina badirudi gaurko ogi industrialak, 37 osagaiz osatu daitezkela ere. Gureak, artesautzan egindakoak askoz ere osagai gutxiago zituzten. Garrantzitsuenak irina, ura eta gatza. Baina zer gehiago. Hori, hortan ados gaude, baina behartzan baita ere airea. Airerik gabe ezin da irina arrotu. Orduan, legamia, beste leku batzutan azkarria, behantzaia, ogi iskoa. Behantzai hori gordetzen zen aurreko labesutik, zatitxo bat, katilutxo baten, tapatuta euki, omaien, eta hori izaten zen masa horri botatzen zitzaiona. Importantea orduan, aire hori eta aurretik utzitako legami hori horrek arrotzeko behartzon denbora hori. Importantea baita ere denbora. Ezin zan junkorrik eta presaka osagai guztik jarri eta kitxo, ez. Egiten zan lehenengo masa hori, ondo, landu, utzi, hortxe, lo egiten ordu bete, ordu eta erdi, masaren arabera, 2 ordu arte, eta nola genekien masa hori behar bezala arrotuta zeola. Denbora bat zeon horretarako, eta hori konprobatzeko egiten zan ukabilakin nola pixkatxo bat sartu, eta bere onera etortzen baldin mazan masa hori, esan nahi zon, prest zegoela laberatzeko.
bai? Orduan, importantea denbora, importantea airea, importantea legamia, baina baita ere jartzen zitzaion goxotasun hori, kariño hori edo maitasun hori. Ze bestela, prozedura hori ez baldin bazan bere horretan uzten, ogiatzen ondo ateratzen. Bale. Bueno, aipatu dugu, omaie, horra maie, bueno, hori izaten zen aspila, hor ikusten duen bezala, eta hor jartzen gendun irine eta botatzen zitzaizkion legamia eta ura. Uraren temperatura ere oso importantea zen. Ze, epeltasun hori behartzen, eta batzutan, eta negu partean batez ere, sukaldeko suaren ingurura eramaten zen omaie hobeto lantzeko eta temperaturari hobeto akapatzeko, bai? Kontatu duguna, lotan uzten zen eta hori dana, bai? Gero, behin masa hori eginda, hartzen zen laban batekin, eta ebaki egiten zen, eta hori berriro ere landu egiten zen pixkatxo bat, laberatu baino lehenago. Gero, laberatzen zen ogi hori, baino gainetik ihurtzi egiten zen arrautza irabiatuarekin, kolore pixka bat eta presentzi gehiago izateko, bai? Eta gero ja errituetan ikusiko dugu nola egiten zen labetik ateratze hori, bai? Bueno, kontua da, eta lehenago zerbait aipatu du Pilarek, 60. hamarkadan hasieran eraldaketa etorri zela. Alde batetik, garia egiteak zekarren lan guztia. Aurrena eskuz eta hori dana, gero makinak sartu zi, baina ala eta guztiz ere oso lan nekosa zen, oso. Eta bestalde, okinak hasi zien baita ere ogi industriala herrira ekartzen. Ormaiztegitik eta Sentalutzitik. Orduan, bueno, nik uste garia egiteari gutxi egin zitzaiola. Hala eta guztiz ere leku batzutan, batez ere errepidetik urruti geundeno jarraitu egin genuen ogia egiten. Eta orduan, topatu ditzakegu esate baterako, bertako konsumorako, Atingoenen, Mendeunen urteagan, Sarriegin, Katiandein, Kaminetxeberrin, Goikoetxen, Egiluzen, egiten jarraitu zala ogi hori. Bai? Aipagarria da, eta bueno, etxe gehienetan emakumezkoak egiten baldin bazuen ogia ere, gizonezko desente ere topatu ditugula ogia egiten zutena. Bai, Goiko Ostatuko Juanito, Sarriko Santi, Ostatuko Kamioko Antonio, edo eta Kaminetxeberriko Jotxuniel, bai? Atingo Inazio ere, bai? Orduan, bueno, presentzia hori gizonezkoek ere hartu zuten ogia egiteko lanketa hortan bere ardura. Gero, badaude baita ere bi kasu, esatera Mandubizarren eta Mendeunen, ogia egiten zen baita ere saltzeko. Mandubizarkok egiten zuten ogia bertan eta bertatik saltzen zuten. Nuarbera, edo Mandubiko bentara, edo Beasaindik eta juten zin, inkluso esaten ziguten, taxisen juten zila ogi bila. Ze oso preziatu ezan etxen egindako ogia. Gure kasuan berriz, Mendeungo, egiten genduen ogia eta saldu egiten genuen Ataunen, Ormaiztegin eta Beasainen. Eta eramaten genitun olako saskitan. Hori, eta beste bat, haundiagoa ogiz beteta, baina, bueno, esaten nahi 80. hamarkadan, 81. Orduan, bai, eta oso estimatua izan zen. Gero etxekok ere, bai, osabaizeak eta etxeatzen zinen, etxetik ere eramaten zuten, Bale. Aipatu dizuet errepiden gora nola hasi ziren panaderok etortzen, eta Ormaiztegiko lehenengoa izango zen Celestino, izan zana, eta gero bere ardura hartu zuten baita ere Ormaiztegiko bere hilobak zienak, Gregorio eta Josemiel Irizar, eta honen emaztea. Kasilda. Hauen negozioari eutsi zioten, ilargi panifikadora hasi zan arte, bai? Eta gero, beste adibide bat daukagu, Santalutzin, gaur egunen udaletxea dan eraikuntza hortzan okindegiak. Eta hor egiten zon lan, Berrotako Antoniok. Eta hau zan gure oruko amonaren anaie, bai? Berak egiten zon ogia, dana eskuz egiten zon, masa egiteko bazeuken makina bat, baina dana eskuz egiten zon. Eta gero, berak lanari usteko adina iritsi zitzai, bueno, etzan hori bakarrik okindegia baizik eta bere bizilekua ere. Bizizan hortxe, okindegia beran, eta, bueno, marrazkitxo batein detemen ez dakit. Oso bai, gustatuko zaioa, ikustetu lertu nizela. Bueno, kontua da, bera hortxe bizizala eta bere negozioa bere hilobari saldu zion. Hau da, Joamari bat, oruko Joamari. Bai? Eta bera hasi zan ogiaren
ogigintzakin jarraitu zon, baina bera sartu zanen, erosi zituen beste bi makina. Erosi zon formadorea eta pisadorea, berak esaten duen bezala. Bai? Eta horrek lana asko errestu zion. Bai? Orduan, badirudi, hirukoiztu ere egin zuela bere ekoizpena, batez ere asteburutan saltzen zonakin. Berak, esaten du bere saltzeko eremua zala, Gabiri, Ezkio, Itsaso eta Arnaiztegi. Baino, eskea ere izaten zola, eta batzutan Zumarragara Arategiren batea ere eraman ohi zutela, bai? Bera ezkondu zenean, Jose, ez dut ikusten hemen alegiko errotakoik, Jose bere anaiak hartu zuen honen ardura, eta ezkon bidaia egin eta hola, eta jarraitu zuten bere negozioarekin, eta Izeba Maria Luisa, ere emaztea, berak egiten zuen banaketa. Osabak egiten zuen ogia eta Izebak egiten zuen banaketa. Eta Antonio, orduako ja erretiratuta baino jesten omen zan bere etxe bizitzatik eta askotan lagundu ere egiten omen zion ogia egiten. Hala eta guztiz ere, beharrak ala eginduta, Inaxori esan zioten ea lagunduko zioten, eta bera ere langile bezala sartu zen okindegia. Bai? Oso gustora zeuden okindegiarekin, hemen ere marrazki kutre hau, Hau da, gaur egungo udaletxea, bai? Kamioiak hemendik sartzen omen zien barruraino, eta atzeko paretaren kontra omen zan labea, bai? Holaxe. Alde baten eskuinetara ogirina eukitzen zon, eta beste alden egurra, bai? Anekdota bezala, kontua da, beraiek oso gustura zeudela, baina Gipuzkoako okinen elkartetik etorri zitzaien proposamena hemen zeuden okindegi guztiekin, familiako okindegi hauekin bat egitea, bai? Eta hor sartzen ziren 11 okindegi, Legazpikok, Zumarrakok eta Santa Lutzi eta Arnaiztegi, bai? Orduan bileraketa egin zituzten eta ia sartzeko erabaki hartu zuten. Orduan Osaba Antonio nik uste eta sarratu egin zala eta elde egin zola agerre berria eta bera jarri zola bere konsumorako bere labe propioa. Han, bai? Holaxe, 1974 panifikadorarako bidea egiten ari zirela, bilerak eta bilerak egiten, baina adostuasunera eta ez omen ziren iristen, zerbait jateko, ardotxo bat edateko, eta mai bueltan egiten omen zituzten, baina anekdota bezala, gizon honen izena ez dut esan, Iriondo, Lourdes Iriondoren aita omen zan, eta gizon honek sugusak eraman omen zituen, eta sugusak eraman zituen egunen hartu zuten erabakia panifikadora sortzeko. Ze izango tezan ogio pilak eraman balitu, lehenengo egunen, igual erresago izango zen, baina hori da. Juan Mari eta Inixo oruko jarraitu zuten hor lanen, beraien konpromisoa zen, lehenengo egin zuten saltzeko ogiaren ekoizpenaren kalkulo bat, jakiteko sozioen aportazioa zein izango zen. Kalkulo hori hortik etorri zen. Bakoitzak saltzen zuen ekoizpenaren araberakoa. Beraiek fijo izateko baldintzapen sartu ziren panifikadoran, eta hortxe jarraitu zuten jubilatu ziren arte. Juan Marik egiten zon banaketa, zein gurua gozondo ezagutzen zen, eta bere anaie Inixo ibilizan mamasa egiten eta labe inguruan, bai? Hor hauek ere jubilatu ziren, baina ondorengok ere, Juan Marin eta Maria Luisa hiru semek okindegin hasi ziren lanen, gaur egunen horietako 2 hor jarraitzen dute, eta etorkizuneko txikitxok ere ikusiko deuz egiten duen, behar bada, euk ere izango du hor jarraitzeko, bai? Ogi laben beste erabilera batzuk. Jaso dugu, ohikoena eta hori etxe askotan esan diguzue, opiltxoak eta egiten zizkigula, monak eta, hori oso ohikoa zan, sobratzen zan ogiarekin, txikitxentzako opiltxoak edo flautak egitea, bai? Gero, hainbat elikagaietarako ere, barazkiak ziela, sagarrak edo tartak edo arkumea edo ilaskoa edo, horretarako ere piztu, aprobetxatzen zan, eta baita ere, gure etxan piztu ere bai, festetarako eta haragia egiteko. Baita ere, tomate poteak esterilizatzeko ere erabilioi izan, labeaiko sua,
nonbaiten jaso dugu baita ere hitzen, aritze burrak sartzen zituztela, pentsatzen dut erresago zuritzeko, urritzen makila sartzen zituztela, eta gero, bueno, flexibilidade hori horrez baliatuta saskiak egiteko ere erabiltzen zituztela, eta sartzen zituztela urritz makilak labean. Eta gurean ni gogoratzen naiz, gure etxean ere, pinua, bakizue izan zuela bere garai gloriosoa, eta pinua sartzen genunen, gure etxean baita ere pinaguruak sartzen genitun labean, eta lertu egiten ziren, eta hortik hazik atera, eta landatu egiten genitun baratzan gero landarea izateko. Beste laben baten, beste erabilpenen bat baldin badago, gu kontatzeko prest. Horexi. Bueno, errituak deitu diogu atal hori, bai, bueno, eta oiturak edo esan ezakegu. Ogibide hitza begira nondi datorren, osea, lanbide esateko ogibidea, ez da? Bueno, ogia lortzeko, egin behar zan, hori, horregatik lehenago ere esan dugu nola, ogia etzan edo zein elikagai, zala zentrala. Eta horregatik garai baten eskalei ere ogia ematen zitzaien, ez dirua. Osea, ogia zan funtsezko elikagaia. Bueno, hemen jarri duguna da, ogia egin ondorenen, ogia labetik ateratzen zanen, kas-kas jotzen zitzaiola, ondo erreta zeon ikusteko. Bueno, ez dakit gaur egunen gero goitiko ataristizago hemen ikusten ditugu, eta ean prozedurare hori dan, baina, gure garaian eta jaso degunagatik alaxe. Gainazpi, ez da, usten zan, oztu arte, eta gero, gainazala ere egia da, estutzen zitzaiola jakiteko ondi eginda zeon barrua. Gero, kristautasunarekin lotuta, hauxe jarri duguna da, maila bedinkatu ondoren, ogia mozten zan, eta ez nola nahi. Lehenbizi gurutze egiten zitzaion, eta gero, ezkerrekin heldu eta eskuinakin, labanarekin moztu. Eta beti gorako posizioan utzi behar izaten zan, sekula ez gainazpi. Gainera jaso dugu purgatorioko harimak sufritu egiten zutela, gainazpi utzizkio. Konsideratzen zen azpia zala infernua eta gaina zozkeraka administratu zen, eta horla. Orduan, erdigunea goendegi, mendialdea, matximentara bitartekoa, estalaldea azten da iburren eta bukatzen da albitxu ondon, Arriarango presa ondoraino, gure zera guztia, eta gero epiko dugu, alegialdea eta maduraldea. Bai? Horregatik. Orduan, goendegin, zuaziko zean, Jon? Bai. Komentatuko ditut, goendegiko, Tutxaso Goene, Elizburu, Egizabal, Goikostatu, Bekostatu, hori eta beina. Bai? Hau da gure fitxa teknikoa. Holako xedio fitxa guztik. Bai? Eta hemen goien ikusten duzu, ze konservazio egoera dauken labe horrek, eta baita ere egitura hori nun dagoen. Edo, ez dagoen, bai? Edo labe berria da. Bai? Orduan, hau da denen egitura, eta hemen jarri duguna da etxekoetatik jaso dugun testigantza. Gauza laburtxo bat egingo deu danen errepasoa egin alizateko, bale? Esate baterako, hemen, pixkate harrigarri egin zaiguna da, Egizabalgo Antonio kontatuta, beak ez zuela ezagutu bere etxean, bere familikoak ogia egiten. Baina bai, Kamineron Andrea, Dolores, alusti zainean bizizan ajuten zala itxaso Goenea ogia egitera, bertako entzako. Esaten zuen baita ere, ikusten zutela bera eskola etorritakon, bizkarren nola juten zan saskia hartuta eta lurruna zeriola. Etxerako ere eramango zen ogintxon bat. Bai, holaxe errepaso azkar bat, ingo deu. Hau da Elizburu, eta Elizburun, junginen begiratzea ez genuen behar bezalako erramintaik, eman gero Isak esan zigun, Isak esan zigun otezan, errexena matxete hartu baino, internetetik atera dugu, 2016ko argazkin, eta hor ikusten da, ogilabea nundan. Bai? Bale, hau da Egizabal, eta hemen bi etxe bizitzaz, bi familiko etxe bizitzazan, eta hemen etxe aurren omentzan, Antoniok esan digunez, etxe aurren omentzan labea. Gaur egunen ez dago arrastoik.
Baino, alde batetik egiten zon Antonio Namak, eta ez aldi berean, baizik eta hurrengo egunean edo, egiten zon, esango dut, Jose Mielen Namak. Bai, organista Namak. Txandaka egiten zuten. Eta baita ere, komentatu zigun Antoniok, bildurrez edo, matximentara eraman behar izaten zutela garia, baino gauez. Bakizue, gerra ondoreneko kontuk eta hori dana, behorra hartuta matximentara juten zala. Bai? Bueno, hau da goi kostatua. Eta hemen ere, kontu politieke kontatu zizkigun Juanik, eta esan zigun, ogia egiten zutela bai bere osaba Juanitok, ez dakik gogoratuko dezuen, goi kostatun barbero lanak eta egiten zituna, eta kamioko Antoniok. Eta bien arten egiten zutela ogia. Eta bien arten egindako ogi hori, gero, banatu egiten zutela. Pentsatzen dugu, batzuk goikostatun geldituko ziela, eta bestek tabernan. Ez dakikuna da, kamiora iritsiko zan, baino, hori kuriosa egin zaigu. Biak oso lagunak omen ziren, Juanito eta Antonio, bai? Gero ez dakigu Carmen eta kamioko etorri zienen, ogi egiten jarraitu zuten, edo horreaino ez gea iritsi, bale? Bueno, hau da bekostatun. Bekostatun, hemen ez da ikusten laberik, baina esan digu Pakok, ogia zala San Lorentzo aldea ematen zon paretan. Eta hortxe da, San Lorentzo, orduan imaginatu beharko dugu horratzen bazala, ogi labea. Baina politena izan zan, eta nik honen arrastuik ez neuken, bea umeko eskorra zala eta, hemen herriko gure txokatxona eta bere aike eta juntatzen zienen Eliza etorrita ondorenen esaten ziela, bialdiak, motikon bat etxetik. Eta gure etxea juten zala eta bea gogoratzen dela, soroko harriketan, sorotik atera eta bidea botatzen eta ogie besazpin hartuta etortzen zala mendiondik etxean. Bueno, hau hori da, eta hemen esaten digu Ixak, bere amonak egiten zola, eta bere ondoren bere izeba Luxiak, bai? Baino, ordainetan ere ekartzen zutela, beraien etxen falta zenean, ordainetan ere ekartzen zutela auzoko beste etxeren batetik, eta gero, noski, ogi hori berriro bueltatu egiten zala. Beraien garizaiak, non ziren, eta holako informazioa ere jaso dugu. Bueno, eta topatu ditugu, berari esker, hemen azaltzen dien lanabesak, bai? Hor daukagu galtzairua eta lakaria, neurriak, horramaie, ogipala, atakatala beharrie, galbaiak, ondo jasota, ondo gordeta etxen, Hemen daukagu baina, ez gaur egun ikusiten deguna, baizik eta lehengo etxe bizitza, eta ez daukagu testimonio gehiagorik, bakarrik argazki hontan ikusten dena, eta hortxe, mendebaldeko paret hortan nuntzan ogilabea. Bai? Venga, txanda emango izut. Bale. Bueno, egiluzetik jetxi beharra daukagu egiluze azpira. Eta oraindik pentsa ze eder konserbatzen den, ogilabea daukagu. Egia esan, egiluzekoek eurak bertara jeisten ziren ogia egitera. Gaurko Carmen eta aurrekoek ere. Zen egiluzen bertan ez omen dute ezagutu zerarik. Baina, egiluze eurena, egiluze azpi eurena izan da, ez da, hortxe, kokatuta dago. Bueno, eta goitin daukagu, alde batetik, labe zaharraren aztarna oso nabarmen, ez da, lehen esan degun egitura horrekin, sukaldetik, ez da, ataka duela, eta tximiniko kanpaiaren pean, gertatu zitzaiena izan zen, Luis Marita etortzeako atzekaldeko egitura zegoela libratuta eta ezin konpondu. Ezta? Etxetik aldenduta. Bueno, eta gero ikusiko deguna da labe berria nola 2002 egin zuten eta arrezkeo, privilegiatu batzuk gaur egun dauzkagulako olako xeokinak eta... Bueno, sarriegin ere oso interesantea, sarriegi badakigu zein nolako, aintzinako etxea dan. Hala eta guztiz ere, honek ez du esan nahi, ez dakit, nik uste labeek evoluzioa handia izan dutela. Zen guk gaur egun jaso ditugunak, gaurko, ez da, gu guztion oroimenean daudenak dira, baina lehenago beste batzuk izan zitzezkeen lasai asko, Gertatzen dena da dokumentazio aldetik eta hori
alare bat jasota dago eta gero kontatuko dizuegu. Hau dago Sarriren aurrekalden, eta da etxola independiente bat, ikusten duzue. Eta hemen politxe da, lehen esan dugu ere gizonezko batzuk egiten zutela, eta Maitek eta Josek kontatu izan digute, osea, bere amakin, Aitxe Santik ere, nola egiten zuen ogia, eramaten zuten orrainose hortxe, ogiak egin eta laben sartu. Baina, bueno, etxetik egongo da, hori, 30 metrora edo, etxe aurren. Bueno, Sarriegi barrenan, eta gero Atin barrenan ere antzeko zera topatuko dugu, Osea, belaunaldi gazte hauek ez dute ezagutu euren ama edo kasi egiten. Bueno, segurazko Atin barrenan bai Jose Marik. Zen, esaten bali mazon, labea ikusita xixi egiten zuela, baina oso txikia behartzu. Eta orduan, gogoratzen dutena da, gero ekonomikan egiten zutela panaderok greba egiten zutenen. Bietan berzio berdina jaso dugu. Ondo esan da? Bai? Bueno, Atingoena ere, honek ere barrutik zuen, ataka. Eta, bueno, gaur egun itxita dago, baina kanpoko egitura biztan dago, azpikaldetu. Eta hemen ere beste gizonezko bat agertzen zaigu. Krusitak beha kontatu zigun, nola euren amak, Mendengo Plantxika zan, ez da, ja, ezin zuenean bere aitak egiten zuela, ogia, Inazio Mendia. Eta gero, Krusita beak ere ezkondu bitarten egin zuela ogia. Hemen Atingoa balima daude, baina gerora, ja, okere panadera zeukaten ate ondon. Eta ogia egiteare... Naiz baiten garinak ere egintzela, baina ez denbora asko. Ez, bai, zertxo bai. Bai? Bueno, Atin barrenekoa kontatu deu, bueno, oso egoera honen jasota daukate, eta baita beste tresnak ere lehen aipatu ditugun omaie, ogipala, tabar. Bueno, honekin egiten deu pixka bat ere, danok ere mantendu dezagula, ez da gure ondare alden neurri. Bueno, Atintzabal da oso kasu polita. Begira, hau berez, bueno, ez dakigun noiz datatua izango dan, baina hementxe daukate, ez da, Mendebal-aldea albizutarrek, zera, ogilabe hau, ikusten dezue bere kea eta guzti, oraindik ere, bueno, balanean erabiltzeko prest. Hemen, kontatu behar duguna da, hementxe, zati hau, oso interesantea da, zer euren eskritura zaharretan agertzen da bi etxen artean bazutela proindibiso, labe zaharra. Eta labe zahar horren deskripzioa eskrituratan agertzen zaie. Bello. Consta de pavimento de ladrillo con su correspondiente bóveda defendida con armazón y cubierta de tejado y ocupa una superficie de 10 centiáreas. Oso interesantea daukagun dokument beste batzutan artxibotik eta ekartzen du, baina hauxe eta Maiteri eskerrak eman behar dizkiogu, daukagun deskripzio bakarra dalako, ogilabe batena. Bueno, orain honen erabilpena, bueno, eta Atintzabalen ere, gauza asko konserbatu eta restauratu eta gordeta dituzte, bueno, hori da, eskertzeko lana. Baina egia da, Jose Mielek gerora berak egintzon beste ogilabe bat. Aristizabalen ikusita eta gainera beha hasi zan etxekoentzat imaginatzen dut ogi integralaz eta ekologikoaz Aristizabalen ikasita egiten. Baina ura ere galdu dute, baina bueno, oraindik nik uste ogi laben zera hori gelditzen dela hor, eta bere omaie egin berri hortxe ikusi dezu. Bueno, Katxandigin erabilera orain artekoa, guk ezagutu dugu eta Gabonetan joan izan geanen, han beti dastatu izan dugu merinda eder baten bertan egindako ogie. Eta Pilar zuen arrebak orain gutxi arte, orain ja azkeneko urteotan ja gutxixo, ez da? Baina, bueno, erabilera eta haundia egindakoa. Lehen gauza asko kontatu ditugu ere, aurrera egingo du. Katxandik topatu duguna, argi helen eta beste gauza batzuk ere, bai, aurrera. Zubitainen ere, klaro, badakigu, Martine kontatuta, 100 urte baino izango dela, han bertan bizizan emakumea hil zutela, azkeneko biztan hori. Bueno, era guztitara, ona etorrita, bueno, erabilgarri dago,
ogilabea, oso erabilgarri, eta ondo zainduta. Gero katxendiko erosi baizuten, zubitain. Bueno, goenen gaude zalantza batekin. Zen, ingurukoek esan da, imaginatzen deu aurrekalde hontan izango dutela, baina ez du kontrastatzerik izan bertakoki. Orduan hau pendiente daukagu osatzeko. Bueno, oru errezan, baino aztarna emitxe gelditzen da. Ikusten duzu, bere aho guztia, bere atakarekin. Eta 72 arte ogia bertan egin zuten, eta gero dago okinen saga hori. Begira, Barrenen Marik kontatu zigun ere nola etxe aurrea, gaur egun ja ez da ogilabea, beste erabilera batzu ditu, baina hortxe. Gero badakizue bi familitakoa zala, baina etxekoneko ez omentzon inor ezagutu ez da bizitzen ere. Era guztitara, kontatu ingo dugu, Martin, zure aitek esaten zara. Zure aitek, eta imaginatzen dut esango zola orain dela 100 bat urte, hola? Esaten omentzon, itxason, 80 kiloko gizasemerik bi bakarrik omentzian. Imaginatu, 80 kiloko. Eta zien justu, Barrenen bestalde honetan bizizien bia nahi. Bueno, ez da oso kurioso. Biderako? Bai, danak ere flako antxak eta... Baina, ez dakit, baina ematen du idea bat, 80 kiloko gizaseme bi izatea eta etxe bereko bia nahi. Bueno, ez dakit, nik uste jakin beharrekoa dela, ez dakit, da irudi gapen hori egiteko. Bueno, Zabalegin, Pakok eta gogoratzen dute nola zan. Eta etxaurren hementxe, eta ortofotoagatik, ortofotoa, baina, imaginatzen dugu, 54koa. Eta, baina, gero, etxe obra berri egin eta ere galdua dute, bai? Eta bere amak nola egiten zuen ere, hemen ez dakit Zabalegiko inor da hon, berak gogoan daukabe. Guain pasatuko gea, mendialdera. Bai? Bueno, Ariola. Zerbait komentatu da lehena, baina, Ariolakok, bertako garia eta gesten zuten ogia Zozabarrora. Motiko koskorren bat bidali beharrautza. Eta bidea igual jakinez. Eta itek esaten omen zion Santiri, lasa ioteko, beak ondo kargatuko zola astoa, eta asto beak akutsuko ziola bidea Zozabarra juteko. Eta baita june? Motiko koskorraska izango zen. Gero hauek, Zozabarroko bikuina honek utzi zionen, ematen zuten mandubira. Eta etortzen zanen Arriarango karteroa Azpeitia juteko, eramaten zon baita ere hauen garie, eta urrengo asten ekartzen zon irine. Itxasorrotak, hau ja galduta dago, hau da behekoa, eta etxen biden beste alden zeukaten alako labe bat. Eta hau da gaur egunen beste etxekonekoa, eta hori omentzan, ogilabea. Gero txorritokia egiteko erabili, eta guain txakurren txaola. Baino daukagu, 1955ko argazki bat, argazkie, margotutakoa da, baina guri argazkie bidali digute, eta hortxe ikusten da ogilabea zeintzan. Bale, itxasorrota goikoa, eskubialdeko testigantza jaso gendun bertako suilarena, eta esaten zigun, etxeko obra egin hasi zaren aztarnaren bat, barruko paiten baten ikusi otezon, baino, gauza haundirik ez. Baina bai, seguro, etxekoneko Frantziskak esan zigun, baietz, bazutela ogilabea eta kanpon zutela. Bueno, hor gelditzen da. Hau bai, hau da itxasorrota goikoa ezkerraldekoa, eta hemen ere, bertara ezkondu zen Frantziska, baina lehenengo otion bizi izan zen, eta handik gutxira edo urte batzutara etorri zen bizizatea hona. Eta orduan egin zuten sukalde berrie.
Orduan, labea gelditu zitzaien, rekozina edo lehengo sukaldeen ingurun, eta ala, bueno, oso garbi ez dakit jasote gendun, nontzan, baina hor argazkin oso ondo ikusten da zein zan. Sarrera nondik zon, ez dakit. Hau da mendiguren barrena. Bai? Bueno, hau da Mandubizar, karo, hemen argazkin ez da ondo ezagutze, ez da ondo antzematen, baina guk ezagutu gendun hor, bidea pasatzen zitzaien etxe aurretik eta hortxe zan ogilabea. Eta lehen hau esan dizudan bezala, bertako Josepak, ez da? Egiten zuen labea, ez bertakontzako, ogilabea, ez bertakontzako bakarri bitik, ezek eta saltzeko eta izugarrizko arrakasta omen zuen. Lasain aldetik, urrestila aldetik eta etortzen zitzaizkion etxera. Eta alabak eta eramaten zuten letajera. Letajera, ormaiztegira, bai. Ui? Ja ez da, bai, hau da. Bai. Bueno, azkar ez da lalde ingo dugu. Eta... Da luzena, baina, bueno. Aberik jende unaz Azkar ingo dugu, plas. Nola dau, bai, ez da, Bueno, mendeunen hasiko gea. Bueno, ia dana kontatu dugu, baina, bueno, nun dagon, barruti duela ataka, hementxe ikusten dezue. Bueno, kontatu dezu lehen, nola, justu zuen aite, ez da? Bai, langabezin gelditu zan, Bai. Uholdek enpresa hartu zielako langabezin gelditu zen, eta karo, gu ikasten eginen, bueno, Lourdes ustete lanen hasita, etzan momentu oso ona izan gure etxen, eta orduan hasi ginen ogi egiten. Ni gogoan dut, ama nola egiten zon, laguntzen aituta ere bai, esan nahi ni ikasten nahi nintzen garaiko kontu diela, Eta holaxe, etzon gehiagi iraun, bizpairu urte izango zen, gero ia ormaiztegin ere jarri zen sahastekoa, eta bueno, gure aiten goera ere aldatu intzan, eta hola, baina bai, izan gendun bolara bat ogi esaldu genduna, bai. Eta gaur egun ere erabilgarri daukate. Bai, hori kargatuta dago egurrekin noain ere. Bai. Oin dala 2 urte izbera, piztu zan azkeneko, Oso ondo, hau da gure etxea, bueno, gure etxek ere ataka barrute zeukan, baina bueno, gero horrein genunen, etxe baten barrun ez geratzeagatik eta danontzat erabilgarri izateagatik ataka jarri genuen kanpoaldetik. Arrezkeo, ogia ere eginda gaude eta zer esango dugu, oso labea handia da. Dauka bat 75 zentimetro... Gurea ere. Eta zuena ere, bale. Bai, oso berekoa da, bai. Gero, Aristizabalgoa ikusiko dugu bat 80 dala eta oaingo berrie eta 2 metro goitikoa. Bai. Oso, aurrera. Bueno, urtega txikin ere gure etxeen oso gertu dagoen zera da, baina, igual, barruti dauka, bere tximina oraindik arrastu daude, hombre, kanpotik erorita dago, baina hortxe daude bere bobedako ladrillo guztik eta. Hombre, guk ere ez dugu ezagutu inor urtea txikin bizitzen, 100 urte izango delako azken, baina bai ondorengoa, eta gainera etorrita egiten dira, goina gatarrak eta bar. Bueno, goikoetxen oso polite da, ikusi nola daun, ikusten dezuen nola lehioa daukan. Barrutik, kuriosa da, ez dala irekia, barrutik pasilon jutentzea bertaraino, baina epelen jutentzea, eta ataka dauka areaxo, esan dut, bertan dago espazio bat, baina itxia. Zen kontra dauden horiek gehienak iriki die, eta goikotxe da itxioitako bat, oso kasu bai, diferentea da, esan edo. Bakanetakoa, bai. Bai. Bueno, ez talan ere, hau ere oso etxe, bueno, antiolakoa, eta aurrekalden zola, gaur egun ja ez dago. Ortofotoa erabili dugu, ja Jorgek esan zigon etzekatela. Albitxu goikok, esate baterako, ez du ezagutu. Baina albitxu bekok, bai. Eta ortofotora jo dugu ere, zen aurrekalden izan zuten, baina gaur egun hori da, galdua dago. Albitxu goiko bai esaten zola, ekonomikak zeukala sekulako labea eta bere amak egiten zola antxe ogia. Bai. Bueno, urkulegi beste bat ere, aktibidade beten dagona, hau ez da originala, baina, bueno, orain originala da, noski. Hau, 30 bat urte edo geixo, izango da, Anaizarrenak Mikelek egin zuela, horreo era hortakoa, txiki antxa, zen diametroa da 64 zentimetro, baina, bueno, hombre, beste abantaila bada, gaur egunen, badaukatela amasadora, eta gaur egungo beste abantaila bada, bueno, kongelatu egiten deula ogia. Ez daukagula arkatan eta jaso beharri garai baten bezala eta ez zaigula, ez da, lizunduko.
hau ere, behar dutenaren arabera, segitzen dute egiten Carmenek eta batzuen laguntza, edo. Eta seme guztik ere badakite hogia egiten, eta bai. Itzegoikoa ze politxe, baita. Da, itzegoikoa. Bueno, politxe da testigantza jasotzea, baina etxekok tokatzen dienen, bueno, unkitu egiten gaitu. Bueno, itzegoikon etxea, elur jauzi batek edo erori egin zitzaien. Eta orduan, pixkat etxekoaren etxekoa egitura aldatu egin zuten. Lehen hau etxe aurren zuten, baina gero obra egin zuten, etxe aurren kaminoa zabaldu eta bat, eta jarri zuten ogilabea etxe atzekalden. Hemen ikusten da, teilatu hori, bai? Eta hortxe dago ogilabea. Beran ikusten dezue zein dan labearen ahoa. Bueno, badirudi labe hori egiten haitu zienen, itxason omen zien 3 ofizial. Bat Sarriko Jose, beste Atingo Inazio eta beste Mendengo Santi. Eta orduan, gorpuzkeraz kabitzen zan bakarra Santi omen zan. Eta bera bukatu omen zon egitura hori. Hombre, ondo egingo zon, zer behi dagoen du nola daun. Argazki berri da. Orduan hori politie da. Eta egun hauetan baitere jakin dugu, hitzeko Antxonik esan da, bea jolasen eta ibiltzen zala, plastilina iketzen zala orduan, eta ogikin egiten zala jolasa, ogi masakin eta muñeka egiten honen zen. Bere ametsa zala, muñeka hori egitea, bere beso, bere hanka, buru, begizulo eta guzti. Eta behin laben sartuta, begizulo desagertu. Eta hori ez 4 urteko neskako eskor batek, ez zola ulertzen. Hemen, datu bada, Bartolok 6 urte zitula egin zala labe hau. Bai, behitu batea ez dagoela antzematerik ze noizkoak izan daitezke. Ja. Hoixela, da zuen testigaritza, zer gogoratzen den. Bai, hau da behitin Jose berak ere ez dago gogoratzen, bere amak egingo zola, baina olako arrasto handik ez daukate. Etxen atzekalden gaur rolategi edo daukaten hortantxe, gonen erosago hor da. Eta esango diu, eta egitan ez duela gogoratzen horrogie eindakoik. Baina bai, Filomenak, Jose Ramonen amak esaten zola, eta gari eitea uzten baldin badiogu nundi jan behar dugu. Hori zala bere kezka nagusia, ez da? Eta bestea, egurra eskuratzen zen bat kostatzen zitzaion etxeko gizonezkoen gandik. Bale. Ibur, hemen daukago jenarak, betiko jenarak kontatutakoa zerean eskame hontzan iburren, eta esaten ziun, hor maie, masa egin ondoren, trapun ondo bildu eta ohean sartzen zutela, oheko epelea, eta neukitzen zutela masa. Eta bazala, ondon, rekozina esaten deun hori, aposintue, beraiek aposintue deitzen omen zioten, eta hor omen zituzten tresnak, omaie eta gainantzeko. Eurei omenaldia, Bueno, Aristizabalen ezagutzen dituzue Kepa eta Itxaso, zaude Itxaso, semea denekoarekin, behitu, 18 hartu zuten erreleboa, Mailu eta Xabiren gandik, eta holaxe, jaso deuna da, astean zenbat alitan egiten dituzten labekadak, zenbat espelta, zekale, gari, artabeltz, enfin, bezperan zenbat orduz egiten dituzten premasak, ze ordutan, goiziko ordubitan Itxaso hasten dala, lauretan eneko gehitzen zaiola, gero 6etan Kepak egiten diola erreleboa. Bueno, hori guztia. Eguerdiko ordu batak ordu biak arte, labearen diametroa esan deudala 180, badakizue labe berri hauek azpitik berotzen diela, ez daukatela brasari barrun. Eta gero biolur, okinen taldean elkarrekin adostuta dutela, banaketa non egiten duten, batzuk eta bestek, eta hor badaukatela ere elkartasun aparta bat. Eta goikin, 2002 hasi zen Luis Mari, baino aurretik, urtetan egontzan Aristizabalen lanen, eta enoski ikasten, eta 2002 hasi balimazan bea ere modu profesionalen, beste pare bat 3 urte egin zituen txandaka, nola, astean ez dituzten egunero egiten, Aristizabalen lanen. Eta horregatik hementxe jarri dugu mila behatzen da, 82 ja orkin lanetan aditu dela Luis Mari. Eta honek, bestek gau ez bezalaxe, egunez egiten du bere prozesu osoa. Eta 7 ogi mota egiten ditu berak ere, eta 3 aldiz. Hori guztia.
eta gure eskura, bueno, badakizue badaola hau eta bueno, eta gure oroitzapena, ez da? Nik uste etxe guztitara joan gara eta etorri zaigu, ez dakit, ogi egin berriaren usai hori, ona itxatxita daukagun hori, eta bueno, eta gure amei eta aitei eta, ez da? Gu elikatzen hainbeste saiatzen ziren haiei egin nahi izan diegu ere, egin nahi diegu gure omenaldia, bai? Horixe da. Ba, eskertzeko garaile da. Lehenengo gauza eskerrak ematea, zuen harrera eta zuen eskuzabaltasuna, zuen etxetara jungea, sukalderaino bakarrik ez, ganbarata, etxe barbun ibili gea, zuek ahalbideratu diguzu hori dana, eta bueno, hori da balujo bat, bai? Esan nahi genduen baita ere, ondarearen balore hau gure ganatzen, konpartitzen eta zabaltzen laguntzea oso importantea dela eta hori dana zuen testigantza esker dela. Eta hori izango ez bagenu, gu ez ginateke hemen egongo, eta bueno, herriari ez genioke bueltatuko zuek eman diguzue jakintza hori, bai? Orduan, eskertuta guztiak. Bai.